Bai, baina burruka honen ondoren oso makala aurkitzen naiz. Berrikuntz sendaldi bat egin behar dut. Hiruron artean planeta esker gau konkistatzea lortu dugu. Sari ona merezi dugu, Freezer buruzagi eskuzabal portatuko alzaigu. Itzuli gara nagusi handi. Bete dugu berorrek ezarri zigun eginkizuna. 3 egun nahikoa izan dira berorrek izendaturiko planeta konkistatzeko. 3 egun hainbeste denbora egin alduzue. Ni zuek lezen induke karrotuko. Erretira zaitezkete behar dudanean deituko dizuet. Eta gure saria bizi arriskatu dugu berorren naia egitearren. Planeta hori konkistatzea ez da erreza izan, garen guztia jarri dugu, ordaindu egin behar digu. Horixe behar genian, aizakik zenbat denbora beharko guen eginkizun hori betetzeko. Modeski esan da arazo hori egun batean konpon nezakeen. Hauek 3 zituan eta 3 bider gehiago tardatu. Beste esategorik ez baduzue alde, urrengoan alegindu hobeto egiten eta agian ez urbana emango dizu. Auke egina! Geldior! Barka arren nagusi handi. Goazen. Zakurra hauek ez daukate duintasunik. Bururaino nago ark ni etengabe apaltzeaz, eta hori ez ezik gure planeta asteroide baten aurka jotzeratik lehertu omen zen. Ba hori gezurra da! Gezurra esan digute. Zer esaten ari zara? Freezerrek desegin zuen ura. Baina zeipoin da hori? Ez da inongo ipuina egia baizik. Freezerrek espazioko gerlarien herria txikitu nahi zuen. Zuen aita gure erregea akabatzeko eta Vegeta planeta desagererazteko agindua eman zuen. Hori banekian. Bazenekiela, guri ondamena eragin zuenaren zerbitzuan sartzea onartu duzu. Aita galdunean egia duk. Bazekiat jaio nintzen planetarik ez dudala gehiago ikusiko. Baina zertarako nikek gure herriak izan zuen sorteari negar egitea. Zori gaitzoiek indar legea irakatsi didate. Gure izatea darabilen legea da, gupidagabea. Badakit Freezerren indarra nirea baino askoz handiagoa dela, eta oraingoz ezin dudala haren aurka ezer. Baina pazientzia handia daukat. Guk espazioko gerlariok gudu bakoitzean geure indarra gehitzen dugu. Zenbat eta gudu gehiago jokatu, indartsuago bihurtzen gara. Helduko da eguna Freezerri jarkitzeko gai izango naizena. Zantar hori menperatzeko bezain indartsu izango naiz, eta orduan izadi guztiaren jabe bihurtuko naiz. Egin behar dudan bakarra neure orduari itxoin. Baina garaipena jokatu beharrik ere ez diat izango. Freezer eta Son Goku desagertuko baitira.